Hego Amerikan azken hilabeteotan indar handiz hartu da Zika virusa, eltxo baten ziztadaz transmititzen dena. Hain zuzen ere, Brasil izan da gehien zigortutako herrialdea orain artean. Zer da baina Zika virusa? Aedes aegypti izeneko intsektu baten ziztadak eragiten du virus hori, naiz eta sexu harreman bidez ere transmiti daitekeela uste den. Ziztadaren ondoko egunetan ager daitezkeen sintomak dengearen antzekoak dira. Sukarrarina, buruko mina, ondoeza, mina artikulazioetan eta giharretan eta konjuntibitiza. Tratamendu simplea du Zikak, analgesiko arruntak hartu, deskantzatu eta likido ugari edatean oinarritua. Bada kezka nagusi bat, virusa zabaltzearekin batera nabarmen igo da mikrozefalia gaitzarekin jaiotako aurren kopurua, eta bata bestearen ondorio dela uste du osasunaren mundu erakundeak. Olimpiar jokoen aitzakiapean Brasilera bidaiatzeko asmoa dutenei hainbat gomendio eman dizkie. Horien artean, han dauden bitartean sexu harreman orotan preservatiboa erabiltzea eta handik itzulita hilabete batez odolik ez ematea. Olimpiar jokoen atarian virus alako indarrez hartu izanak kirolari ezagunen erreakzioak eragin ditu. Serena Williams eta Novak Djokovic tenislariak besteak beste kezkatuta azaldu dira, baina ez dute zalantzan jarri beraien parte hartzea. Brasilera joatea kolokan jarri duenetako bat, Espainiako saskibaloi taldeko izarretako bat da, Pau Gasol. Esperma izosteko prest zegoela ere zabaldu zen. Neurri hori bere hartzeko prest agertu zen Greg Rutherford, 2012ko Londreseko jokoetan luzera jauziko txapelduna izan zen atleta ingelesa. Ez joatea erabaki duenetako bat, Rory McIlroy da, Ipar Irlandako golf jokalari ezaguna.